Bai, eta bueno, gero, claro, masti tradizionaletan, sarretan, ba hori, Ondorra bizuria ekarri zan beran momentuen, bai gero, ba bialtzak, Bizkaiko Txakolinen Elkartekoek antolatzen zeurien olako, ba ikasteko bidaiak, ez? Ba urtien baten joaten zan, ba leku desberdinetara, ba ardaua zelan itzen zan eta ikusten. Eta askotan, ekartzen zeurien handik landareren bat, ba, adibidez, albarinoa dala, Sauvignon Blanca dala, ez dakiz zer, eta gero, gero maztien ipini, ez? Ba, ia zelan moldatzen da hau hemen, edo bestea. Eta, bueno, nik mazti bateri deituten notzon la onu. Ze, garo, han danatarik egoten zan, ez? Ba, handik ekarritako geusek, ba, bueno, ba, ia zelan moldatzen zan hemen, ia zelako, Aprobakitzeko, bai, ezta? erabiltzen zeurien pilo bat. Oi, garo, hori nik esan dut lehen, ba, hori da la gauzarik ba, ez dakite, divertigarriena edo ba, txakolina egiten dozunien, ez? Eta geure aurrekoak bere holan txibiten ziren, ez? Aprobak eitzen, holan eitzen badugu, bestie. Lehen bere adibidez eitzen zan, ba, fol blantza bakarrik batzutan, ez? Aprobaitzeko, bai, zelan geratzen den fol blantza bakarrik. Edo, ia zelan geratzen den ondarra bizuria bakarrik. Eta, bueno, azkenian erabaki zeurien hobeto nazteta geratzen zala, ez dakiz zer, bueno, pues azkenien, ez? Gu gatoz orain, ba ez dakit, inventatzen ezer berez, ze azkenean aurrekoek bere bardin-bardin jokatzen zeurien, ez? Osea, buruek bardinek dire, naiz eta igual oingo erramintzek desberdinek izen, ez? Eta, igual txakolinen munduek berak eragiten deu gu olakoak izetie. Ez? Ez dakit, bueno, filosofa bota dut, bai, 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 bueno. Azkenean, oinarria bera da, bai. ezta? Bai.